Eguerdion, greba eguna dute gaur Araba, Bizkai eta Gipuzkoako eskola publikoetan, unibertsitatez kanpoko esparruetan. Beste greba egun bat bai, aurreko asteetan ere arlo-zarlokoak egin baitituzte, baina gaurkoak mugarria ezar lezake. Batetik, lan gatazkan dauden sektore guztiek elkarrekin egin dutelako lan uztea, irakasleek, sukaldari eta garbitzaiek, heziketa bereziko langileek eta aurreskolak partzuergokoek. Eta bestetik, sindikatu gehiagok egin dutelako bat deialdiarekin. Orain arteko protestak ELA, LAB eta Steilasek deitu bazituzten, oraingoan Komisiones Obrerasek eta UGTek ere bat egin dute. Oihartzuna aparta izan dela diote ELAK, LABek eta Steilasek, 80%ko aurreskoletan, 85%ko heziketa berezian, 80% sukalde eta garbiketan, eta 65%tik gorakoa irakasleen artean. Ia zentro guztiak itxita daudela gaineratu du UGTek. Protesta honekin eta aurrekoekin bat egin dutenen aldarrikapenei irtenbidea emateko borondaterik eza egotzi diote sindikatu abertzaleek beste behin ere Eusko Jaurlaritzari, eta jarrera aldatu ezean, greba eta mobilizazioekin jarraituko dutela ohartarazi dute. Krisiaren aitzakian, administrazioak murrizketak betikotu nahi dituela salatzen dute, eta eskaera zehatzak egin dituzte. Hezkuntza inbertsioa gutxienez Europako Batasuneko batazbesteko handitzea, ia 40%ko behin-behinekotasuna 6%ra murriztea, gutxienez 2000 langile gehiago hartzea, gelako ikasle kopurua 10%ra jaistea, eta ordezkapenak lehen egunetik egitea. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan ez ezik, Nafarroan ere mobilizazioak egingo dituzte gaur arratsaldean, hezkuntza publikoan azken urteetan izandako murrizketa basatiak salatzeko. ELA, LAB eta Steilas sindikatuek deitu dute protestara eta sortzenek bat egin du. Hezkuntza eraiki murrizketarik gabeko aurrekontuak lelopean giza kate bat egingo dute Iruñean, hezkuntza departamentutik gobernuaren egoitzara 6etan abiatuta. Besteak beste, ordezkapenak lehen egunetik egiteko eta ikastortuak gutxitzeko eskatuko dute. Bestalde, Iruñeko Arrosadi auzoan herritarrek etxegabetze bat behin-behinean geldiaraztea lortu dute. Nafarroako etxegabetzen kontrako plataformak presio egin du Santander bankuak neurri hori hartzea oztopatzeko, eta atzo arratsaldean epaiak behin-behinean bertan bera uztea erabaki zuen, adingabe baten bizileku dela argudiatuta. Epaiaren azken erabakiaren zain daude orain eta era berean Santander bankuarekin negoziatzen ari dira bertan bizi den emakumeari eta haren senidei alokairu sozial bat eman diezaiotela eskatuz. Frankismoko krimenak ofizioz ikertzeko bidea zabaldu da Bergarako epaitegian. Elgetako udalak jarri zuen kereila eta 1936tik 1977 gertatutako 12 krimen eta 1980an gertatutako 2 atentatu salatu dituzte. Lehenbiziko aldia da epaile batek ofizioz ikerketarako tramiteak abiatzen dituena. Arrakala gisa deskribatu du Iraitz Lazkano Elgetako alkateak gaur goizean publiko egin den gertakaria. Gipuzkoako herri txiki horretako udalak lortu du lehenbiziko aldiz epaile batek frankismoko krimenetan genozidio eta gizateriaren aurkako krimenak arrastoak ikustea, eta haiek ikertzeko diligentziak martxan jartzea ofizioz. Epaileak aintzat hartu ditu, udalak eta Intxorta 1937 elkarteak salatutako 14 krimenak, eta urtarriletik aurrera deklarazioa ematera deitu ditu dozena erdi bat lekuko, gehienak biktima zuzenen senitartekoak. Aralarko pisten harira, Gipuzkoako Aldundiko 2 zuzendari deitu dituzte deklaratzera. Lurralde antolamenduaren aurkako delituak egozten dizkiete. Eguzki eta Landarlan taldeek Gipuzkoako ingurumen fiskaltzan jarritako salaketen ondorioz dator deklaratzeko deia. Naturaren kontserbazioan diharduten elkarteak batzen dituen Naturkon kolektiboak jakinarazi du Gipuzkoako Foru Aldundiko 2 zuzendarik, obra hidraulikoetakoak eta mendietakoak Tolosako epaitegian deklaratu beharko dutela asteazken honetan, lurralde antolamenduaren aurkako delituak egitea egotzita. Hain justu, iaz Aralarren Enirio Aralarreko mankomunitateak sustatuta eraiki zen pista baten arduradun izatea leporatzen diete. Aurrekontuak aurrera ateratzeko garaia da, eta atzo hasi zen aurrekontuen eta zerga erreformaren zuzenketen eztabaida Parlamentuko Ogasun eta Finantza Politikaren batzordean. UPNek eta PPNek aurrekontuei aurkeztutako osoko zuzenketak baztertu egin ditu foru parlamentuak.
PSN eta gobernua osatzen duten 4 alderdien ezezko botoarekin, eta era berean parlamentuko osoko bilkurak atzera bota ditu UPNek, PSNek eta PPNek zerga erreformari ezarritako zuzenketak, geroa bai EH Bildu, Podemos eta Izquierda Ezkerra alderdien ezezkoarekin. Zuzenketek ez duten ez aurrera egin, ogasun eta finantza politika batzordera eraman dituzte bi proiektuak, eta dagozkien txostenak egin ondoren, osoko bilkuran eztabaidatu eta bozkatu beharko dituzte abenduaren 21ean. Bestalde, Iruñeko udal aurrekontuak oso aurreratuta daudela adierazi du Joseba Siron alkateak. Oso aurreratua dagoela eta espero dudala aste honetan bertan burutuko ditugula. Ez zaigu eskapatzen 4 partidu ezberdin arteko aurrekontuak direla eta horrek konplikatu egiten du akordio batetara iristea, baina horren abantaila da azkenean egiten ditugunean guztiz transversalak direla. Estatu Batuetako gobernuak Jerusalem Israelgo hiriburu izendatu izana salatzeko protestak egin dituzte mundu osoan zehar, eta Euskal Herrian ere izan da protestarik, Iruñan zehatzago esan da. Internazionalistak auzolanean elkarteko kideek salatu dute Israelek ez duela nazioarteko zuzenbidea errespetatzen, ez delako horretarako nahikoa presio egiten. Honen bestez, boikot egin behar zaiola berretsi dute.